eta piano hau entzunez, eta hobi komunak ikusita nola ez zaigu uzkurtuko bihotza, Gerra Zibilaren ondoren oraindik ere argitzeke daukagun honetan, baina izue, titularrek bestelako kontuak adierazten dizkigute, ze Arantzadikoak lanean ikusten baldin baditugu ere, lerroburuetan ondorioztatu dugu, Aintzane Ezenarrok berak buzoa jarriko duela aurrerantzen eta gainera indusketak igandetan egingo dituzte, igandetako teleberrian izan dugulako honen berri. Si yo hago esto, estoy haciendo daño, estoy repitiendo. Baina hau egin, ala beste egin, zein da hauteskunde honetako, hauetako zioa, ez da gauza berria. Eta sigla horiek behin eta berriz irakurri, entzun, ikusi, zer gertatzen ari ote da kontu guzti honekin. Aizue, pentsara hasi ote dizue Arantzadi versus Gogora hauteskundeen kanpaina aurreko aldi horretara bagoaz eta berriz ere, orain, hobi komunen auzian lehen lerroan Gogora. Hausnarketari amaiera emateko eta norberak bere iritzi kritikoari auspua eman diezaion, aizue, Sevillan ez daukate inolako arazorik esateko kolumbarioa eraiki dela hobi komunetako indusketak Arantzagik egin dituelako eta han, badirudi, ez dagoela inolako arazorik non eta Sevillan. Eta bai, gaur pixka bat sensible etorri naiz, aizue, inteligentzia emozionala ere badaukagulako, emakumeok gehiago akaso, baina aizue, ez dagoelako eskubiderik eta ez delako zilegi hauteskunde kanpainan beste behin ere zauriak berriz ere ireki eta akaso erabilpen politikoa ematea zauri batzuei ala bestei are gehiago oraindik ere duela mende bat gertatutako sarrasketa genozidio handi hori oraindik ere kapitulua zabaltzeke erdizka zabalduta eta kasualitatez Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan ez dena bat ere ondo edo gardenki gestionatzen ari. Hala bazan eta ez bazan, hauteskundeak herriko plazan.